Eta guk aurren egingo duguna arbendol eta esne kondentsatu krema bat, krema karamelatua prestatuko. Hau izango da azkenean, ingo dugulako krema katalanan antzeko zerbait, eta gero, ostu beharren zeu epela komenia, ni epela gustatzen zaik gainean jatea. Botako dugu gainean azukrea eta sopleteakin, hartu, erreko diogu, eta listo. Eta sopleterik ez daukazuenok, aukera daukazu bakizu labean grilla nola daukan gainekaldia berotzen dela. Ez da berdin geratzen, baina beti gorritzen zaigu pixkat, eta orduan beste aukera bat. Baina ez dela holako gailu bat izaten basate etxean postriak eta itekoa, ondo etortzen. Bale. Baina, hau geroko utziko dugu. Eta gonga krema egiten aurrena. Lana daukazutzeko. Bale. Laranja, hau garbitu gabe daukat eta sala erabili behar dugunez, pixkat garbitu eta ero behar ditut pare bat atal laranja... Finak? Bai. Kubata batentzat bezala? Batentzat bezala, baina txuriak kenduta. Eta gero salduko izu zega. Bale, bai, oso ongi. Hori, garbitu eta... Bai. Eta zer da, hori kombinatua? Bai. Zozo hartzen? Arbendol esnea, azkenean arbendol krema bat imar duguna, eta hemen arbendolak ikuste dituzu hor batzu dauzkat, baina horiek apaintzeko izango dira, eta apur bat utziko du geroko, hauek labea berotuta daukat, eta ingo dituguna txigortu pizkat, labian. Hortan ni beti astu itxez dizki gauzak, orduan 2 minuturo mesez gogoratu zigorra, arbendola dauzkagu bueltatzuk eman bat dizkigu. Nere kontu. Bale? Bai. Gazu beste lan bat. Mira, hemen azaldu izan abitu, hartu da, bai. Mostu, hola nika. Honek, txuri honek, mikastu iten duen, zapore neko eskasa dauka. Orduan beti, eta jendeak ohitura dauka hartu, eta horrela atatzekoa. Bai. Paja. Nek uste duzu hau txuria. Aldala, atara behar da, zukatasun moduan, ia pixkat kendu, eta hau beti, limoiarekin baita, inbar badugu hau jaten baduzu, probatzen duzu, eta ez da nahiko desatsegina da. Mikatza da? Bai, eta ematen dio zapore eskasa. Orduan, gero eta garbiago eta limoiakin berdin, Horrela bota. Pero horrela bota, aldea dago. Beste atal bat horrelakoa, eta horretik jarri zut, honekin normalean, badaude laranja batzu daukatenak azala lodiagoa. Honekin beti arrexaba atzaltzen da. Eta bote edo nik ondo bat. Eta gero, komeni da, baina honek oso gutxi dauka. Alden gehiena garbitzea. Bai, kendu txuria pixkat. Eta jarriko du, hau izango zen, krema pastelera bat egingo genu bezala. Eta horin jarriko du, ezan bezala, arbendol esnea eta hemen esne kondentsatua. Hau, zuetako askok, tuboak eta tuboak jango zen ituzten honenak. Bai, lehen ebakirita botatzen zizioan. Bai. Hau, nola da? Kafe bonbon. Kafe bonbon. Kafe bonbon. Erra zegoan. Kafea, gaur egun eiten da oraindik. Bai. Eiten, kafe bonbon. Jute amasa hortik hoteletan da, logeletako aukera ekartzeko da, kafe bonbon beti egoten da normalean, eta horrelako kafetegi berezietan da, kafe bonbon beti egoten da. Eta azkenean da, zuk esan duzu, kafea esne kondentsatu. Gozoa gelditzen da, eta gaina koloretan jartzen da, eta begikine jaten baita. Nien naiz izan inoiz oso kafe kondentsatu zalea. Bakizu noiz edeltzen hon bakarrik, mendira juten nintzenean, pixu aldan gutxien eramaten da. Eta orduan, esnea eraman beharrean, eramaten gendun, kafe sobre horiek liofilizatua dutzean dana. Hori, eta esne kondentsatua. Orduan, kafea nola itezu ura berotu, kafian sobre bat bota, eta ero esne moduan, hau. Eta orduan, ja, azukrea bota diozu. Bota diozu esnea eta azukrea baten. Eta listo. Izo, zunda. Perfecto. Bai. Bueno, ikasmin, lehenko eta behin, nun zaudete? Urnietan. Urnietan bizi gaur, bada plaza bat nahiko berrituelen Begasa zen fabrike hortan. Bai. Eta guain indue auzo bat nahiko berri, hola etxe bizitze pile batekin, nola, eta etorri da ni bezalako jende desente kanpotik. Hola, nire adinetsukoa edola, umeiteko garaien, eta hola, familie sortzea, eta bonelako historik, ez? Eta ordu nahiko aziden herri bata, eta plaza hori konkretuki dago ambulatorio berrin ondoan, eta paren dauke haurtzaindegie, lehenbiziko maila ikastolakoa, eta nahiko toki txukune da akademi bai hartzeko. Eta nioen dala 7 urte esan nun, hor jarri behar dut. Baina behar hori ikusi zenuen inguru hortan zehola, ero... Bai, ni beti eukinun amets bat zen, ez? Nik suerte handi eukiditot maixu egitan onak.
Bai, ze bi maisu mota daude, eta ez da inor ofenditzeko asmotan. Bokaziozkoa eta bokaziozkoa ez dena. Eta ni bokaziozko asko ukidot. Bai, ni hasi nintzen... Odalen esan duzuna hori, gogo gabe iten bazu, hasi berdina da. Bai, eta ardura ikaragarrie da. Arbeletan hartzen den ardura ikaragarrie da. Zenbat daude gure adinekoak, edo gure adinekoak ez dienak, esate izuenak, nik ez nun ikasteko balio. Barkatu, ez zinun ikasteko balio, hautatu zinun ueak aso. Baina seguro ikasi zen ezakela. Dantza, kirola, artistikoa, musika, matematika, mile gauze da ikasteko. Ikasteko ez dut balio? Zer ikasteko ez dozo balio? Nik lagun bat daukat, eta, saio honetan izan genuen, endika gartzia, mundi bezarkada bat, segia esan, nahiko topera dabil, eta ikasten hasi da, laneko kontu bateako, baina ikasten nahi da, bera gustatzen zaion zerbait, eta bera esan, gozatzen nahi naiz. Noski. Eta azkenean, egunero goizeko 7 ikastera juten da, sejuni mardo, FPA ero uste dela, eta ero ordu bitan lanera doa. Eta ez da iristen gauerako 10 eta 2 seme-alaba dauzke, eta egunero hor dabil, eta berak esan, lerrein da bukatzen dut, baina gustora nabil. Diferentea da, eta gaina, bakizu ze pasatzen den, gaude sistema baten, non, arraia izan, otximua izan, igual, igerin behar dozon, eta zuaitzetatik ibili behar dozon. Ez duk inolako zentzuik horrek, nola eskatuko dionik arrai batei, arboletan ibiltzeko, oi, kriston tonterie da. Orduan, opein oinarri bat hartu dunen, ze ikasi behar da. Listoa denak ingeniero, bani tontoan itzen, eta ingeniero ikasi nun, ara. Bueno, adin bat arte tontoa izan du nitzen, gero karagarrizko paua sartu zitzen, da ja, aldatu intzen asuntoa. Hola, orduan, kasuin izango banio, ez? Karnizerin iritzi ematen zunarei, nik gaur eunen zeuroaskire pelukera izango nitzeke. Pelukera izan behar duena, pelukera izan behar du, Bai. Zorionekoa pelukera izaten dena, Eta gustatzen zen, bai. Hori da, Eta, baina, denak izan behar duela? O matematikan, behin ona izan du denak, behin ongi joan zaiolako, beti joan baraltzaio ongi ba. Ez ba, eta zu balaltzau da 18 urtekin, 28-kin, 28-kin. Ez. Garaia daude, garaiko eta... Hori da, saldu zaigu sistema bat, non denak kuadro baten sartu behar duen. Eta ez diogun galdetzen gure bururi, nik zer nahi dut. Hori da galdera oso importantea. Eta karo, goin nerabe baten amatati baino gehiok esanen duen. Bueno, edade hortan ez daki zer nahi duen. Bueno, zuportxeak aso galdetu. Ze igual, zer ez duen nahi badaki eia. Orduan, bale, nerabea da, arrazo be. Bueno. Baina horrez da gertatzen, batean horra aukeratu behar dutela oina aurkitzen dira, oin bai, barkatu, baina laben dauzkeu, xomorroak. Xomorroak laben daude. Lan bakarra jarri dio. Ez naranjare, bai, naranja nahi kongi. Bueno, batzu libratzen dira. Moreno xomar gelditu die. Bueno, ez que nahi errek gustatzen zazti. Bai, baina guri punto karamelatu hori ematea nahi genion, Nik hauek beste sapore bat daukate, altzatu iten zaio saporia eta hau taldekoa, honetakoa da. Azukurre faltak inonenga igual. Usaia pixera ditzen, bueno, ari ginena. Gozo dau. Ni pixat azalduko hile platera eta zeigo du kontu honekin. Akordatu za, laben daudela zeak, erregabe atera, favorez. Horreko zendu daude. Azkenean batzuk behar ditu. Ira. Zongi daude. Beltzaken ikango ez toke problemik, Ez. Hauek daude holan agian. Ez jateko, baina besteak oso ondo daude. Nik hemen bigo ringo. Atara ditut eta esan dugu. Zeliakoa entzako postre bat egiten nahi gara. Orduan, harto irina, erabiltzena, harto refinatua, maizena, denak ulertzeko. Eta lehen hemen utzi dudan, esne apurrau, arbendola esne apurrau honekin, ingu nasketa bat. Hemen, dagoeneko irakiten daukat, beste arbendola esnea, esne kondentzatua, kanela eta limoia, ere oparkatu eta laranja, eta usaia, zoragarria. Eta hain ingo duna da, utziko hori, pixkat, minutu batzuetan irakiten sapore guztiak hor. Hartzeko kanelan sapore guztia eta ondo, eta gero botako du, eta ingo dugu, ateren goitugu laranja eta kanela, eta ingo du krema pastelera bat, izaten dana, baina, kasu honetan, arbendol saborea izango du, ze arbendol esnea erabile dugu. Azukrerik ez du erabileko, ze azkenen esne kondentzatuak azukre pila bat dauka. Eta hemen daukadan azukre hau bakarrik izango da, gero gorritzeko kanpotik. Bueno, eginean, gurasok. Horre ikusten diela, aurrena aukeratzen usteko umeari. Mutikoari, ero ja umea ez da adin hortan nerabea, ja. Bai, nerabea da. Bai, baina gaina, importantea zer da?
imaginatu, erabakitzen dula batxillergoa ja. Erabaki bat da. Beste ikabekoa, Bale, baina batxillergoa zergatik kosta behartzaio 2 urte? Mundun bukaera alda 3 urtean itea. Gero, 40 urte pasatu behatxota hortan. Importaldo egitan, ozeinei importa zaio. Eta imaginatu gradu bat itea aukeratzen dula. Bueno, eta gradu egiten baldin badu gero, ez da posible beste bide bat hartzea. Baina egitan 2, 3, 4, 5 urte dedikatzea zure formazioari ez da garrantzitsue. Obsesionatuk bizi da. Eta gainean nahi duitea, 2 ordu, 2 egunetan, eskola kirola. Beste bitan, entrena. Gero nahi du, itea gimnasia ritmika, o judo, o neizona. Gaina euskal dantza. Gaina folklore guztitan lehenbiziko fila nahi ditu. Eta orduan etxeko lanak itetu atxaldeko 8. Eta gaina nahi du errendimentue. Hor gehiagi ezkera, eta ez da egite, gurasoak orokorrean gehiagi ez ditugu lan, zer da, gurasoak umekin ez egotearen, atzalde guztia zerbaitetan egoteko, ero horre, batzuntan, ez da ikasun bat, ez da daun, baina batzuk ikuste dituzu, eta ez daukate, arratzalde guzti ez daukate, atatzen dira eskolatik, eta zuk esan dozu. Ona, eta ero, seituen bestera, eta bestera, nik urazten dut guraso batzuk ezingo dutela egamon umekin, baina holan egun arratzalde guzti hori ona... Hori terriblea da, zuk pentsa, egon duzala, lanen egun guztie, gero atxalden berri zaudela, ekintza bat nekatzen zaitu nahiken, eta zuk atxaldeko 8 adibidez, 2. mailako ekuazioak ikasi behar dituzo. Zuk ez duzu glukosa behar, zu behar duzu loin. Sin más. Oso simplea da, oso sencilloa da soluzioa. Orduan, horri ikusten ditu gurasoak, venga, etxeko lanak inbaitula! Baina etxeko lanen helburu ikastea data. Ez alda hobea erakustea, ez dizu astik eman, ez du ongi kudeatu zure une, eta biarrandereñoari esplikatu beharko diozo, ezin izan duzola honekin. Aurrein gauzeri, erakusten dieguna da, izkutatzen, iten, bai itxure hori mantentzen. Ja, baina etxeko lanak zezentzu du orduan. Andereñoa maixue konformatzea? Ez, andereñoa maixu nahi duna da ikastea. Eta gero tortzen di akademire eta esaten due, nire semeko nire alabak 7 suspenso dauzke. Por ejemplo, o 5. Eta orduan nire galdera beti izaten da, tan onda bera. Lehenbizi bera ezautu nahiko nuke. Eta orduan, eta, bueno, azkenen etortzen da, ez? Eta etorri eta lehenbiziko 2. galdera. Ze planteamentu daukezue, hasten zen bat egunetan. Eta orduan esate izue, bida, bai joaten da, 2 ordu inglesa ze firstatea berdo, aurten. Eta suertea firsta denen, ze advanza denen, klase estrak dauzka ostiralen. Firsta bada gaitzerdi, nahiko pozik. Gero dauzkea, eskola kirola, atxaldeko 5 erne, 4 ateatzen die, eskola kirola. Ale. Eta gero, bai, eta gero, suerte pixkoa baldin badaukegun horrek, eta beratia ama oamonak pianoa ikasi baldin bazun, orduan gainea, familiko ilusioa piano ikastea da. Noski. Orduan, klaro, atxaldeko 8 ume horreri, hobekin heldu zaiona, nerabe horreri, da, lotai batea, dudik gabe. Eta hor, ikasminen galdera izaten da, ja, eta guk zen eizuit ja. Bere esamine, hola, noiz nahi zen matea. Noiz nahi zonik esplikatzea umean eri, umea unekatu giedauta. Eske, ez dut konprenditzen. Kirola oso garrantzitsua da, ni kirola praktikatzen do, niretzat oso importantea da kirola. Baina, zerbait egitea artistikoa eta bizkarrak eta sorbaldak jetxiko dituzona eta konpetitua ziko ez dizuna eta gustora sentituko zana horreke bado bere balioa, gero ikasketak gustora hartzeko, Ez alda hola. Eta orduan, gurasoak... Guraso asko horregongo dira bestaldean zaten, bai. Bueno, ni lehenbizikoa, Pentsazozo, hau dela, nik prediktorran 2 marra positibo ikusi nitunen da, ama izango nitzela ikusi nunen, kistoneko atakek eman ziten. Kristonak. Sanun, dagoen zein behat. Osea, kagada a la vista. Zenik ama izan nahi nun, baina aldi berdinen formakuntzan sartuen egoan, ez arautun beti, banekin zertzegoan, banekin ni zeiten nahi nintzen, non egoan. Eta esaten, bain zein behat. Oida, eta ordu ninuna zen, nire umea motxilan jarri, era bat aitzen nun gaina, egun guzti umea arrastran dozola zabiltze, eta ez nun arrastran, egun guzti tzitzin neuken motxilan, eta orduan eskolak ematea, joaten ditzen. Bai, eta etortzen zen horbaiten ere gana, eta esaten ziten, nire semeko nire alabak hau dauk, eta berriz hasten ginen da, non da bera, eta ze disponibilidade, eta nik umea titin, eta zinite izot,
gehienak etziela hartu egiten. Hain velozidade azkarrengoaz, hain azkar, osea, sexta sartu gaude beti. Noiz itxegu sobremesa, noiz itzeitxegu. Hor dau historia. Hor dau historia. Bai, bengo kontu zarraketa hori eta dena eta... Hoi da, eta noiz hastenga kontatzen gure aurrekoak, non ibili zien, eta non geografia da. Eta noiz kontatzen diogu gure seme-alabe, gure nekatu gaudela, korrika bizigala, buruko mineguke badaukegula. Noiz esaten diogu hori? Zerga, robotak? Bai. Noiz eixertzen gaberaiekin? Orduan, etortzen di akademire, eta nik beti esaten dutena da, ni naiz Ainara. Milagros da nere ama. Egitan gaina, Eino, ni ez naiz milagros, nik ez baitu milagro ikiten. Ni naiz zientziatakoa. Indezaket bihotzetik, nio gehien aitet ezagutzatik. Eta ingoten bakarra da, berari denbora bat dedikatu. Eta beste akademia askok lana oso nahi kendu, Baina gurek iten duen diferentzie, da hor eskolak ematen daudenak, die oso atxuk iten duenan. Alegia, matematika ematen baldin badue, ez die magisteritzakoak. Magisteritzakoak beren arloan oso onak die, baina, por ejemplo, derivadak eta integralak ez ditue ala kontrolatzen. Ez dagokie. Neri ez dagokiten bezala erdi aroko kontrola, ni letrak eskapatu jentzazkiten bezala. Beta V, beti sinonimoa bile biltzen naiz. Hola. Bino, egia da, kezka gehiena sortzen ditenan eri, dela etortzen dienen gure gana, kaso bat kontatuko izot azkarxea, margoen dela gutxi etorri zitzien atxe batek esan zien bere semek lehenbiziko ingeniero inbertzula. Eta zeukela, kalkuloakin, hemen sortzi. Atxeke deitu zien. Vale. Eta esan nion jaze gai zeuken. Matematikaz diskretas esan ziten da esan nion. Bien, nik bakit matematikaz diskretas. Launduko diot, torri berakin gaur atxalde nahi batzo. Vale. Nere galdera izan duzen, noiz doz esamine. Eta esan ziten, urrungo asten. Eta esan nion, bino, eta zuk nola ikusten duzu zure buruen momentu hontan da. Oso berde, eta esan nion da, ze disponibilidade ematen diozo. Eta esan ziten, eske beste akademi bat aioten naiz inglesa itea. Eta beste bat aioten naiz beste asignatura bat itea. Eta gainea, itentzun, ez tekize deporte beste bihaunetan, eta gainea, zeuken eskola kirola beste ordut, eta nik esan nion da, noiz daukezu asmoan erekin oiteko ordun da. Eta zen eskinik hauetan loiket. Ez? Eta aste betean nahi zuen prestatu? Bai, orduan nire proposamena izan zen, aste bat daukezo, eta utzi mesedez zerbait, zen nik ingo dut sakrifizioa ni entrenora ez joateko, nik entrenatu iket, eta nire burura indu ediot ordu hoi, eta umekin oiten naizen denbora, ez ditotela laneako, oik ikutxu gabutzuko etxotela, ez? Baina, bida, ez tegizeatik, esfortzu iteko edo ikusi nun nire buru. Bak ez dut esan ziten, berak ezintzula deuse mutu bere agendatik. Eta esan, orduan nik inberdotu esfortzu bat nire agenda, baina zuk ez duzu utzi beharritzen duzun guzti hori. Orduan, inion proposamen bat, baina nire zalantzekin, eta astelenen idatzi nion, eta esan nion, asko sentitzen dut, baina ez naiz gai sentitzen zuri laguntzeko. Beretik deitu ziten, esan ez ere esun fraude, eta ez digiz esan zizkiten, da esan nion, ez, konfunditu ez zaude, ni ez naiz fraude bat. Zure semek behar duna da berrantolaketa bat. Eta uzta nere esku. Eta hausnarketa baten osten, esan dezaketena da nik ezin diotela laundu. Eta fraude bat ez izateko, erabaki hausi hartut. Ezin dizot laundu. Eta, zer? Bueno, azte formula daukezuna. Bi honetan itxiongo da zure lokala eta sanean. Bueno, itxionen da. Orduan frute saldukot. Eta etzion grazikin. Eta orduan ez dakitena da, probatu izanen du, noez, ozein izanen du, ez? Bino nik ez nun kemenik, gaizki lan iteko eta ezin beste egit. Kompromiso hartzea zuzetzako be. Baina, atxuzo unibertsitateko orduk eta aparte, gero bida zertzeuzken horrek. Horre ni nola esplikatuko izkiot. Eta hori atatzen du denbora gero. Ez du ateratzen. Ez du ateratzen eta lo gutxikin bizidie. Lo gutxi, alimentazio azkarra eta gaizki. Beren burue aseko dun ekintza gutxi. Eta guk transmititzen dieguna da ansiedade haundie. Haundie. Bai. Bueno, zuk hori dena azaldu bitartean nik inen dut hori. Ingo duguna da, urrengo platereakin jungo gara, eta hau pixat epeltzen utziko, hau ino oso berua da. Bale, ongi da. Orduan ingo duguna da,
bigarren platera prestatuko dugu, hau bien bitartean. Eskina batean utziko dugu, oskailua ni etzai gustatzen, ni olako gauzak arroz nia eta gehiago gustatzen izki pixkat epelak. Oskailuko gotzakin ni ez izki gustatzen, ni nahi dut pixkat epelak egotia, beruak ez, epelak. Eta orduan gero izango da bakarrik, azukrea botako diogu gainetik, erreko diogu, eta gero ise, jarriko dizkio gure arbendol txigortu zoragarri hauek. Eta mugurdi batzuk gainetik apaintzeko, eta honek, azkenean emango diogu puntu kurruskari bat arbendolekin, eta gozoa eta freskoa mugurdiekin. Eta oso postre ikusi duzue, azkar egiten dana, goxua eta zeliakoek hartu aldutena. Baina harreman hitzekin hizketan gaude beste ikastaro bat sortzeko, taitai buruarinekin zerbait egiteko asmoatan. Zerkin? Taitai buruarinek ernan ninoten die batzuk, itxetuena kabezuduak bezala. Bai, ikastolako gurasoa dira, bai, sautzitxo. Hola, haikin igual, eta hola, bakizu ze gertatzen den, nik naiz ikasten, beti nahi dut ikasi, nahi dut jakin bezala, ez? Baina, bakizu kuriosoa da, etzait iruditzen, etzait gustatzen kotillo merkea ez, prensa rosa zalea ez naiz beste modu bateko ezagutza zalea. Eta, gauze da betire, hor biltzen naizela, eta, hola sortu zen bai makrobiotikakoa eta hola. Eta egia esan iten ditu ikastaro desente, bai. Zuza saltza guztietako gatza eta piperra. Asko gustatzen zait, kuriosidadea sortzen dit, eta badakizu zer gustatzen zaiten, dakinak erakustea. Etzai gustatzen, ez dakit nola esan, sendabelarrak eta iten ibiliga, ez? Eta orduan dakin batek emando. Orduan, ni ez naiz atrebitzen hori ematea. Nola emango dit bi ordutan ikasiten zerbait. Zuk imaginatu, ni guain hemendik joan, eta esatea, eman bat ikastaro bat, 4 ordutakoa, nola iten den, krema katalana hau txoriene erara. Ez? Ez. Ze jendeak azkenean hor badaude beste duda batzuk agertu aldinak eta zuk ezen dukela jakingo. Ez naiz gai, ni ikaslea naiz, bakin izen maila dauketen krema honen ingurun edo sukaldaritzan ingurun, ez? Orduan gustatzen zaitena da, dakinak ematea. Ez dut asko sinisten, derrepente bat deribadakiten eotea, deribatuk, kaina bat die, eta jakin ulertu inberdi, eta integralak eta iten eotea, eta gero derrepente erdiaroko historia ematen eotea, eta gero derrepente baile del tutu erakustea. Raro haiten zaitzen izu esatea. Orduan, olako personari neri ateatzen zaiten galdera izaten da, zenbat urtetxozo? Zenbat bizitxozo? Ez? Zenei ez itastirik emanara, nik nire bizi guztin indotena izan du da dena bide berdinetik eta goendik hain gutxi dakitela konstiente naiz eta ez zazula pentsa falsa modestia denik, zenile itzarra naiz eta badon nereztea, nire tente izatea, Baina ez, egie da politie dela dakinak erakusten dizunen, sekuleko zuku ateatzen zaio. Ze dakinak bakizu zeiten duen, improvisatu. Baitaki. Ze bestela YouTubeko bideo bat hartu, dena txilenoz betea dago esplikazioak ematen. Egie baietz. Bai. Orduan, nik nahi bali robot batek zerbait esatea, bauket interneta. Nire gustatzen zaitena da persona berea kontatzea. Eta rato asko pasatzen jot, por ejemplo, Kintoan Bazkari, ez? Kintoan Bazkarien juntatu, da bakzu gustatzen zaiten, jendean nola dabilen jakitea. Baina ez nola dabilen, nola esango nizuke, ez da gizinekin enroiatu deno, ez den enroiatu. Hori baino gehiago, nola dabilen gustatzen zait jakitea. Berak kontatzea, ikaragarri gustatzen zaitoi. Pixkoan, hori, bixi-pixkoat, ez? Eta hola, orduan, ikasminak hori haitzen naiz, igual, behin jerezea joan itzen da. Han lengusu bat bizitatu nun dara, eta esan zitzen, haren alaba izela ikaste, 5 deditos izena zuen elkarte batekin, alaba pizketan etzekin oandik edaden gatik. Eta zeinu lenguaia edo, ez? Eta nik hemen eman nahi dutela. Eta, jazta, itzen doia, nahi alkortakin, nahi alkorta sabeletik mundura dagoan nire tipora ibiltzen den asko. Bueno, hemen dako horrenekoa. Arbeldol eta esne kondentzatu krema karamelatua. A ber, eman. Ai, pena, matia, eta polite dau. Bai, baina. Ez que ematen du pena eta dena baiet. Bai, ni inongo penik iztia. Hori, entzun behar zan. Hori, entzuten duen crunch hori. Oso, osoa. Zora barri. Mugurtiekin ena. Suare gazten. Baina kontraste oso nada, Bai. Ezer gabe jangut,
Nola ditu jozu almendrari? Almendrak arbendolak. Arbendolak. Mugurdiak, frambuesak, mugurdiak. Eta zanahoria, azenarioa. Gu lehitzen euskara txukun hitzei jeue. Bai. Lehen, gaur baskaldu esan du, baskaldu berri nator da, injabai nola, babarrunei nola ditzen du diosa? Banabarrak. Banabarrak. Nera monak, bida, ni lehitzen baserri baten, nire familie baserri batekoa, malkorrekoa, eta bida mundontako lekuiko nenan etzat, politxe. Bueno, kuestioa da, nik ezaututen, hola, gusto honen atatzen zuen oitako izaten zela nera mona. Eta arekitzen zituen banabar batzu, mino, zoragarrik, potzolo oitakoak. Saltzalo dikin. Bai, dude izaten zinuna tenedorea kutsare hartu behartzen, oitakoak.